Albaola da Euskal Herriko itsas historia eta bere ondarea lantzeko eta ezagutzera emateko duela 20 urte sortutako elkartea. Ideia sortu zen aspaldian, duela 20 urte baino gehiago, ikusita Euskal Herriko itsas kulturaren panorama ez zela oso erakargarria. Jakinda herri honek izan dula sekulako itsas historia ikaragarri bikaina. Albaola itsas kultur faktorira etortzen direnak, Pasai San Pedrora, aurkituko dute ontziola museo bat, eta hemen gauza asko egiten dira, baina proiektu hori nabarmenena eta handiena zalantzari gabe hemen atzean daukaguna da, San Juan Baleontziaren eraikuntza. Ez zango nuke 50 bat urte duela, etorri zala Inglaterratik Selma Huxley izeneko historialaria. Kasualki iritsi zen oinatiko artxibategira. Hasi zanean hango artxiba bilatzen konturatu zen, horietako askok aipatzen zituztela 16. mendeko euskal baleazaleak, baino Kanadara joten zianak lanera. Eta hori beretzat berri izan zen, baita ere Kanadako gobernuarentzat, eta haiek eskatu zioten ikerketa batekin hasteko, eta handik agiri askoren artean agertu zen bat, dala San Juan Baleontziaren agiria, itsasontzi hauek baleolioa garraiatzen zutelako balio handia zuten, eta seguratuta zeuden. Eta ondoratu zalako, egontzan hor paiketa bat, eta agirien artean aipatzen da San Juan Baleontzia 1575 urtean Pasaiatik irtetzen dela Labradorrera. Zer gertatu zen San Juan Baleontziaren originalarekin? Originala badakigu ondoratu zala, gaur egun Red Bay izeneko leku batean. Baina ondoratu zen oso leku babestu batean, badiatxo batean, eta hor egon da, ia 5 mende. Eta itsasontzi hori aurkitu zutenean, orduan ikusi zutenean, konserbazio egoera oso honean zegoela, erabaki zuten itsasontzi hori aztertzea, baina oso modu sakonean. Kontua da, horrelakorik ez zela inoiz egin, hau da garei bat 16. mendean itsasontziak egiteko ez zuten plan horik, hau aurkitu arte ez genekin zehazki itsasontzi hori nolakoak ziren, gutxi gora bera bai, eta replika asko egin dira garei hartakoak, oso importantea da, hau da Europa eta Amerikan arteko lehen harreman komertzialak irudikatzen duen itsasontzia, ez? Itsasontzia eraikitzen hasi ginenean, aukera izan genuen itsasontzi hori modu zehatzean eraikitzeko. Hau da, hemen ikusten dian pieza danak dia jatorrizkoaren berdinak. Lotura guztia, juntak eta materialak eta dana, ez? Da, alde horretatik guretzat da oso aukera berezia gure arbasoen gandik ikasteko. Badakigu gure arbasoek ze soluzio aurkitu zituzten navigazio ozeanikoi begira. Hau da, gauza da hemen nabigatzea eta beste kontu bat da terrena jotea, ez? Eta ara joteko hau asmatu zuten, ez? Eta guretzat oso berezia da, eta hori dela eta UNESCO eskaini zigun bere patrozinioa, itsasontzian eraikuntzari. Eta guretzat hori da oso nespen baliotsua eta oso interesgarria.